Mokak oso azkar ugaltzen ari dira azken urteetan eta adituek diote min asko egiten ari direla arrantzan, arrain txikiak eta larbak jaten dituztelako. Herrialde batzuetan, Txinan adibidez, elikadura iturri dira eta horregatik Nazio Batuen elikagaietarako erakundeak marmokak jatea gomendatu du. Goseari aurre egiteko beste aukera dela ikusten baitu. Bartzelonako taberna honetan marmokak kozinatzen dituzte, ikusiko alditugu noizbait hemengoetan. Esperimentu gisa probatu daiteke. Baina ez dut ikusten eguneko menu batean. Juan Mari Arzakek Vietnamen probatu zituen eta ez zitzaizkion gustatu. Salsan, preitxuta, batzure egin, geroz parrilla, baina da testura bat etzaien gustatu. Adituek diote marmokak jan baino lehen beharrezkoa dela azterketa toxikologikoak egitea eta kontuan izanik 180 ura direla osagarri gisa erabili daitezkela baina ez lehentasunezko jaki bezala.